Aisialdirako eta kirol ekitaldietarako auzo bakoitzean auzoetxea egonik, milaka lagunek egiten dute kirola egunero. Beste horren beste joaten dira, Baskoniaren puntako saskibaloia ikustera, ganadu azoka izandako tokira. Mendizorrotzatik ere, Europara ozenki barreiatu dira babazorroen bibak eta aupak. Apaiz egitera etorriek, Gasteizen izan dute etxea. Utxik da apaiz gaitegia, giza arimaren hartzain faltagorrian. Auzora aldiz, egunero bazter guztietatik maramara iristen dira funtzionarioak aterpe berrira. Jaurlaritza osatu zenean, zaharretxea behar zuenaren aldamenean. Inguruan oraindik, zutik dago 1900ean eraiki eta 83 urtez martxan egon den azukarera. Egun, erremolatxa txikitzeko makinen lekuan puntako ordenadoreak. Espainian egindako lehen automobila Gasteizen egin zen, Ueto etxean. Lantegien eraztunetik haratago, arma eta indarkeriazkoak ageri dira. Erdi aro garaietako borroken lekuko isilak. Mendozatarren leinua, Arabako familiarik boteretsuenetarikoa. Kanpandorreak ipar orratz, Gasteiztik hurbil, Arabako zaindarien basilikak bizitatzea dugu jomuga. Lehen urruti zirudiena, gaur Gasteiz eta Armentia senda eroso batek lotzen ditu. San Prudentzioren ermitatik biztan dugu beranduago sortu zen hiria. Eta bertatik, Gasteizko lau elizdorre nagusien atzean, Gorbella, Anboto, Aizkorri eta Aratz ikus ditzakegu. Zadorra ibaiak elurrurak Ebrorantz daramatza. Bidean aurrera, begi askoko zubi bikainak, pasabide nagusiak ziren seinale. Hurbil, merkatarien hiri erromatar baten aztarnak agerian. Aintzinan zen beleia, hau da Okako Iruña.
ze pena. Ingurune paregabe honetan, ibaira begirako amildegian, erromatarren ondoren inork segitu ez izana, Gasteizen leian. Hurbil bai ordea, errekaren beste aldean presondegia. Armen eraztunean, ez daude elkarrengandik urruti kartzela eta kuartela. Handikur, Arkauten, Ertzantzak duen akademian 7.000-tik gora dira prestatu eta kalean dabiltzan ertzainak. Ezin militarrak badu haratako beste zirkulu bat, uraren eraztuna, Legutio eta Uribarri Ganboako urtegiek eratua. Gasteiz, Bilbo eta ingurukoak asetzeko lainur biltzen dute. Eta gutxik badakite ere, Bilboko ur famatua Gasteizkoa da. Kontrako iritzi ugari egon arren, kirolerako ere erabiltzen dira. Urtegian, arraunlariak eta arrantzaleak ikustea ohikoa da. Gasteizko muinoa nura bilduz, egindu aurrera hiriak 8 mendeotan. Baina bere ura eta besteena ziurtatzeko, herri honetako etxeak urperatu egin ditu. Arratzuko kanpaia da zaintzaile bakarra. Neguan pasoko hegaztien bizileku, udan udatiarrena. Eta urtegiaren erdian, untxien uartea dugu. Urak dakarrena, urak daroa. Ondorengo mendeetan ura daukanak iraungo du. Gasteizek izango aldu.